Orain, WordPressa pertsonalizatuko dugu, goazen aurrera. Hasteko, galdera bat egin behar diogu geure buruari. Zer nahi dugu? Blog antzeko bat edo web itxura izatea? Settingsen irakurketa blokera sartuko gara. Hemen, gure hasierako orrialdea zein den aukeratuko dugu. Hau da, zein izango da zure hasierako orrialdea? Blog itxura izango du edo orrialde arrunt bat izango da? Guk orrialde estatiko bat nahi dugu. Orduan, txantilloiak beti prestatuta dakarren adibide orria aukeratuko dugu. Berri bat sortzen badugu, berriro settingsera etorri eta berriro aukeratuko dugu. Hori bai, egindako aldaketak gorde beharko ditugu beti. Hau eta gero, orrialde estatikoa ezarrita geratzen da. Goazen gehiago pertsonalizatzera. Eman pertsonalizatu botoiari. Ikusten duzuenez, izenburu aldatu ahalko dugu eta beste hainbat gauza, adibidez, azpititulua. Gogoratu, beti argitaratu botoiari emango diogu dena gordetzeko. Orain bai, argitaratua geratuko da. Atzera joango gara, eta zergaitik ez, koloreak aldatu. Argia, iluna, horrez gain, estilo aldatu dezakezu. Goiburuko multimedian argazki aldatu daiteke eta YouTubeko URL bat sartu. Ordenagailutik igo daitezke eta txantilloiak dakarrenak ere erabili. Amaitzeko, argitaratu eta itxe egingo dugu hasierara bueltatzeko.